Kerman golfean. Ai, Jon, nire lehen golf ikastaroa da. Bueno, Mikel Pablok eta biok kirol asko egiten dugu, baina ez dut inoiz golfean jokatu. Lasai, oso kirol polita data. Bai, bueno, haizu, gu bion artean. Ondo jantzita etorri naiz, ze nik beti ikusi ditut golf jokalariak oso dotore jantzita. Zu ere oso dotore zoa. Zapata horiekin eta gauza horiekin oso dotore. Mila esker, haizu, mila esker, ze Mikel Pablori eta bioi asko gustatzen zaigu dotore jantzita joatea. Haizu, eta non dago gure taldea? Zelen ikusi zaitut, irakasle batekin hitz egiten, irakasle horrek eta hirurok jokatuko dugu? Zuetan nahikoak gera, bio bakarrik eginiko gera. Bale. Orduan, guk biok jokatuko dugu orduan. Oso ondo. Jon eta biok, gu hirurok eta halako egituretan, taldea osatzen dutenen kopurua adieraziko dugu eskuariki plural hurbilean. Jonek eta biok jokatuko dugu. Jesus, Algortako kirol zentrua handia zela uste nuen, baina azenelako zelaia, Oso polita da. Guazen area, lehenengo irterara eta oso ondo pasako da. Bale, bai, bazen. Ai, itxaron, segundu bat, Jon? Hau, kirol gogorra. Baina guandik ez dira jolasten hasi eta. Bai, baina makilauek sekulako pisua duten. Minuto batzuk bakarrik hartu ditut eta ja alderrekin denago. Ez da horren besterako izango. Ez pentsa, nik kalkulo bat egin dut eta honek ze izango du. 30 kilo? Gutxiago. Bai. Hain makil handiak horren pilota txikiarentzako. Hau, euskara baki alderen zagoa da. Zentro eta segundo esango dugu euskaraz. Zentru eta segundu saiestu egingo ditugu. Era berean, minutu eta kalkulu erabiliko ditugu, minuto eta kalkulo erabili beharrean. Gogoan izan. Zentro, segundo, minutu eta kalkulu. Venga, Kerman, eman pelotare. Zure txanda da orain. Bai. Bueno, itxen segundo bat. Non dago zuloa? Ze kalkulo bat egin nahi dut pilotari ondo emateko. Orain pelotari ematen nahiko lan izango desu. Bueno, hain zaila ez da izango. Zebein, Algortako kirol zentroan, padel ikastaro bat egin nuen, eta berala ikasi nuen. Ai, kale. Bera, Egon lasaiago. Jarreskua ondo duzede. Bai. Eta pentsatu, bolari erdian jo behar diozula. Erdian, no? Egon lasai. A ver. Oain bai. Kerman. Nun dago pilota? Hor dagota. Hain gertu. Eman beste pilota bat. Orain pentsatuko dut pilota dela Mikel Pabloren burua. Oain bai ikusiko duzu. Ondo eman diozu, haserrez daude gero Mikel Pablorekin. Ez pentsa, oso lagununak gara Mikel Pablo eta biok. Gaur Kermanek golfean ikasteaz gain, ikasi du ere gu biok, gu hirurok eta halako egituretan, taldea osatzen dutenen kopurua plural hurbilean erabiltzen dugula. Adibidez, Jonek eta biok jokatuko dugu. Bestalde, gogoan izan, modu zuzena da, zentro eta segundo, ez zentru edo segundu. Eta eraberean, modu zuzena da, minutu eta kalkulu, ez minuto eta kalkulo. Ados, beraz zuek, minutuz minutu eta segundoz segundo, honekin edo arekin, baina egin.